Omar Diop, Aitzol Atutxa, ongi etorri eskerrik asko Euskadi Irratiaren gonbitea onartzeagatik. Zer esko. Aizkolaria, mantentze teknikaria eta aktorea, biak ere bide berriak urratzen jaioak, pantaila bidez etxe askotan sartu berri bata, plaza gizona bestea. Gaur, distantzia gordeta, baina elkarrengandik gertu jarri nahi izan zaituztegu. Distantziak asko aldatu duzuen ingurua, Aitzol? Zuen herrigirua esate baterako? Nik uste dut guztiona aldatu duela, ez? Distantzia izan da orain arte maitasuna dirazteko era bat, gertutasun hori, eta orain gertutasun horrengandik ihes egin behar izan dugu, eta ja gizarteak berak aldaketa ekartzen zuen, geroz eta teknologia adituagoa ginen, geroz eta urrunago bizi ginen bata bestearen gandik, eta honek hori areagatu baino ez du egin, ez? Eta herrian bertan ere nik uste dut eman dela aukera hori, ez? Gutxinaka beste pertzepzio batzuk ditugu, eta besarkadez gain, bai irribarriak ere galdu dira, eta lehenago begiek ez zuten balio izteko eta irekitzeko baino, eta orain bai irribarriak ere transmititzen dira, ez? Begien bitartez, lehen negarra bakarrik, orain irribarriak ere bai. Omar, berritxuko giroa nola aldatu da, aspaldian? Bai, zeuze aldatu da, eta herri txikietan igual pixkat gesa igarten da, baina aldaketi bara, bai batez be arrau barixakin derrigortzen gaitxu aldaketa hori etxea, eta bai aldaketa bara, gitxi baina bara. Eta ezinbestean hartu behar izan dugun distantzia fisiko horrek iruditzen zaizue bestela ere urrutiratu gaituela elkarrengandik gehiago? Egoera nik uste dut beti larritzen denean, egoera kaskarretara iristen garenan, eta larritasun hori heltzen den momentuan bereko gehiagoak bihurtzen gara bapatean, ez? Gauzak ondo doazenean, danok legara lagunak, danok dena emateko prest, baina momentua gogortzen denean, gogortasun horrek norberarengan gehiago pentsatzera eramaten zaitu, ez? Eta nik uste dut alde horretatik galdu dugula, ez? Zerbait. Orain arte, inguruarekiko geneukan maitasun hori, orain norberaren buruan pentsatzera eraman gaituela. Zure kasuan esate baterako, Omar, aldi honek zure lehentasunak birplanteatu arazi ditu? Orain ematen diezu gauza batzuri garrantzia lehen ematen etzen niena? Bai, gauza asko, batez be erlijio aldetik. Zeni musulmanana eta lehen enean betetzen musulmaneko egunerozko bete beharrak, bosaldizko toizen bihur duena egunez, lehen igual ondela bi urte neban betetzen hori, eta enkanbio gaur asko errespetaten dut, eta konfinamentuan ikasi dute gauza asko lehen nekisenak, eta horrek hori da ni handik aldatu da bena, eta kirola aldetik bebai. Eta zeni aztin iru bi bider juten da mendisa, paseatza ero korrika etxea. Eta hori lehena eneban etxen. Eta zer eman dizu batak eta besteak? Kirola, zelako importantea den bizimodua eta erlijio aldetik gauza gulertzeko, eta bizitzan dana ez dela, gauzak zeuzatxik pasaten di, eta dana ez dela lineala, beti etorriko di aldaketak. Bai personalki eta bai sozialki. Zuretzako, lehentasunen eskala horretan ze aldaketa egon da? Nire kasuan, ez dut aldaketa nabaritzen gaur, baina ziur nago naizela atzoko Aitzol, ez? Beti aldatzen goaz, eta nik uste dut aldaketa horrek, ematen dira normalean, urtebetean ez dira asko nabaritzen, ez? Normalean, Aitzol bat izaten da, duela urtebetekoa da oraingoa oso antzekoa, ez? Baina urtebete honek asko aldatzen du, eta nik uste dut asko aldatu egitela guztiok. Batez ere, barruan dugun pentsatzeko hori, oraindik egin ez ditugun, oraindik pandemia betean gaude, baina bete behar bezala sartzen ditugun horiek gure burmuinean, eta hemendik ateratzen garenean, zenbat gauza ditugu egiteko. Zenbat baskari ditugu ja apuntatuta, ez dakit zenbat kuadrilla lagun, eta ez dakit zenbat leku bidaiatu behar ditut, eta lehenago gehiago usten zena, hori hau pasatzen denerako, umeak handitzen direnerako, jubilatzen garenerako, horrek guzti horiek nik uste dut asko aurreratuko direla hau berriz ere,
bere martxa horretan jartzen denean. Bide berriak irekitzekoak eta irekitakoak biok zarete, zure kasuan Omar esate baterako Euskal Herrirako bidea zerk bultzatuta zabaldu zenuen? Aita zeban hemen ondala 20 urte, eta berak pentsaten dau, hemen aukera gehiago da zela Senegalen baino, ze egixera, eta hori egixera, ze Senegalen aukera gitxi da ikasketak amaitzezunin, aukerak aizkoik biharra lortzeko, eta nik ezagutzen dut lagunak unibertsiadin da zenak, eta batzuk amaitu da benak, eta gehaturi ise baik, eta hori ez dala ikasketak amaitu, eta parun egon bizitza guztin. Nik, neura etxago ez ulertu ban. Hasieran oso gorra izan da, batez be 14 urtea zetorti Senegaletik ona, lelongoko urti, eta ez da esan erreza, ni zeniakoraten da behin, amona ideitxunetzan behin esaten, bueltan nahi utela egin, ze amenena, ena guztua, ze hori, etorberri zen izan lako, eta eneban lako zeulertzen, eta Senegal eta hemen da bi mundo diferenti, eta integrazio integra arte oso gorra izan da, oso gorra izan da, bai. Aitzol, bide berriak irekitzerakoan, sare horrek ematen du segurtasun bat. Tokatu zaizu, pentsatzea inoiz, sare hori gabe nolakoa litzateken bizimodua? Bai, askotan, ez? Eta bueno, nik ere kasunetan sortea izan dut nire gurasoekin, eta bidea zabaltzen lagundu didate, kasunetan berak esan duen bezalaze, aitaren kasua, eta nik neronik ere antzera, ez? Eskolaritzan berak sartu ninduen, eta askotan pentsatu izan dut, eskolaritzan sartu ez banintz, zer nolako bizimodu izango zen, guztiz kontrakoa, agian enintzen gaur hemen eserita egongo, eta Omar ere Euskal Herria izpazen etorri, ezen hemen eserita egongo, ez? Bestela, olako aukerak izatea, eta guzti hori, pixka bat, norbaitek gaitik izan dira, baina gero norberak ere bultzatu egin behar izan du, eta norberak bere aletxoa jarri, eta Omarren kasua, aitaren gatik etorri zen ona, baina aitak euskera bazekien, edo badaki? Ez, erderaz, euskera ez daki. Aitak euskera ez daki, eta zuken kambio, pausu hori eman zen euskeraz ikasteko. Bai, ze nik hori ona ean itxanin, argi neukan hori, porque ni akordaten behin, etorri nitxanin, etorri berri zen nitxanin, egoten nitxan, igual, etxin telen ikusten, baina telen erderien zuten neban, eta eskola juten nitxanin euskeri, eta nik galde honetan, hau zer da borgenik, ez dut ulertzen nixe, telen ez dut honetan eta eskola ez dut honetan, gauza diferenti di, eta orduan esplikaztan berak hemen euskera zeitzen da bela berroa, eta ni pentsanan, ostia, aurre atateko, euskeri ikasi bio bai, hau ze argi neukan, bai ikasi binan euskeri, eta gero gugu pininean, eta lagunak asko launduzten, batez be Zubizar ikastolan ibili nitxan, bertan 4 urte, eta gero aekan be ibilina, txomin L.Aramaioaz dieixe, berak asko, berara neure irakasle bere izixe, ze gauza askotan launduztan Senegaletik torri nitxanetik. Omar, zuri jendeak harturatzen zaizunen, euskaraz egiten dizu? Ez, beti erderaz, etxezte berba. Beti erderaz, igual, ari bira, igual denda batea juten azenin edo kalean, taberna batea, enpresa batea, kurikune botatea, ja jendie erderaz azten gazte berbetan. Eta hori kristom amorro emodezta, ze azalaren kolori ez dago definitzen bera pertsoni. Tokatu zaizu sekula, inork zurekiko dituen aurriritziei aurre egin beharra? Ikusten dut, batez be, esanguntzut orokorin, kanpotik torten dizenak, igual, jente batzuk pentsaten da, kanpotik torten dizenak, torten dizela, hemen guai biharra ekentza, eta nik uste dut hori ez dela hola. Hori ez dela hola, porque, kanpotik torten dizenak, eta hemen bizi dizenak, ez da egoera berdine, esan gutzut, bide legaltik etorten dizenak, hemen egun birdi, 3 urte enperdonata, eta 3 urte pasa ez gero, enbirdabe papera lortu. Eta nik ezagutzen dut batzuk arazoak egitzen dabena,
horrek papela lortzeko, igual batzuk egoten di, 10 urte zain, 8 urte zain, hoxe papela lortzeko, eta hori papela lortzeko, enbier dabe kontrato bat, eta hori gatxara ulertzeko, eta horrek kriston impotenzizia emoz ez da. Gutxitan egiten dugun kirola da, empatiarik eta hori, bestearen tokian jartze hori. Oso gutxitan, ez? Eta gainera, kirol hori praktikatu ahala, errezago egiten da, eta nik uste dut pertsona hobeagoetan bilakatzen garela, ez? Ni saiatzen naiz ariketa hori egiten, eta egia esan gehienetan lortzen dugu eta gehienetan ikusten dugu beste aldea, ez? Agian ez berak ikusiko lukeen bezala, baina bai bere norabide berean, ez? Eta nik uste dut Omarrek esan duen kasua berdina dela, ez? Eta ia migrazioa aipatu du era batean, eta Euskal Herritarrak gu geu ere migranteak izan ginen garai baten, ez? Eta horri eskerrak gure diaspora guztia Euskal Herrian zabaltzea, eta jende asko mehatxu ikusten duen bezalase, migrazioa eta gainontzeko herrialdetik jendea etortzea, nik aukera bat ikusten dut bertan, ez? Bertan, beste bizitzeko aukera berri bat, gauza berriak ikasteko, beste kultura batzuk integratzeko, eta era berean, bidirekzionala izan behar du, ez? Ona datorrenak, euskal kultura ikasten duen bezalase eta onartzen duen bezalase, guk beste hori ere onartzea, ez? Zuri Aitzol, tokatu zaizu sekula, inork zurekiko dituen aurreiritziei aurre egin beharra? Bai, orokorrean... Eta esan beharra, kontxo, nien naiz baolakoa. Bai, askotan gertatzen da, ez? Pertsonaia publiko bihurtzen zaren momentutik, jente asko aurreiritziak ditu, eta gure kirolarekin lotuta ere bai, izan leiteke, iskolari bat, burura etortzen zaigu, normalean, basomutil bat, ia izketan ez dakien bat, herritik jeistea kostatu zaion hori, eta nire kasuan, molde horiek pixka puskatu nituen, bilbotarra izanik, unibertsitate ikasketekin, eta guzti hori, jende askok ez du lehen da bizikoan onartzen, ez? Eta gero, betiko kontuak, ez? Edo arroputza da, edo ez da onlenakoa, eta, gero, gertutasunean ikusten da pertsona bat nolakoa den, ez? Egia da, askotan kamaren bitartez eta irretiaren bitartez, beste bat transmititzen dugula agian nahi gabe, edo jendeak bere barnean nolako ahotsa duen, nolako isketan egiten duen, aurreiritziak sortzen dira, eta horretan horrei aurre egin behar zaila ez dago besterik. Eta telebistako saltzan nork sartu zaituzu? Txintxua filmez juntzin ondaruko udaletxea galdetzea, ia ezagutzen baraben non hor senegaldar bat euskeraz eta gixena 20 urtetik gora. Eta justo neuke ezagutzen neure lehengo irakasli, txomin, pasatzen neure numero eta diarrizten. Eta justo deituztenin lo neuan. Eta esplikazten ia nahi duten parte hartu telesain bateako eta ni lo neuan eta esan etzen bale. Eta gero hortik bi egunea diarrizten oztabe esaten kastine enbirdotela ondarruko kofradian. Eta berta jun itxanin eguazen Koldo Almandoz eta Marian. Eta eurekin berbain neuan, amengo bizumueru, zelan ikasi noan euskeri eta hori dena. Eta urrengoko egunin deituzten esaten parte hartuko tela telesaian. Bai, olantxenik sortu da aukeri. Eta zure amari nola esplikatu zen hori? Berak ez ban sinisten, porque neupen eban sinisten hasieran, porque da niretzat munduko erregaloik onena onarte. Eta esan etzen pelikulan bat deituzten grabateko eta zaztan ez flipa, eta ni esan etzen egixera. Nahi bauzu grabaketa juten azin bideo bat bixaldugotzu zeuk ikustego. Eta bixaldu netzan orduntxe zinuztuan. Eta ikusi du, telesaila gero? Bai, ikusi du, familiak, herri guzti ikusi dabe. Porque nik etxen etzen kapitulu bota ez gero, linke bixaldu eurai. Ikustego, baina ez dabe ise ulertzen, baina ni ikustego. Eta justo herri guztik flipaten herri guztik flipaten txo, eta mobilen neukan petata, llamada Instagram bai, eta koraten lagun batzuk deitzen, Omar, enteraga aktoren burun zabizela Espainin, eta hori egixera. Eta esan entzen, bai, egixera, eta... Famaue. Eta danak flipaten, herri guztik.
zure kasuan Aitzol, bide berri bat ireki berritan, itxi egin behar izan zenuen? Bai, hala da, ez? Ia amets gaizto bihurtzen da, ez? Jatetxe bat ireki genuen, beste bi bazkiderekin, Julen Basukaldaria eta Imanolekin, eta bueno, diman dagoen garena jatetxea, eta otsaiaren 20an ireki, eta 20 egunetara itxi egin barra izan genuen, ez? Bueno, urte bete baino gehiago generaman ja planteatzen, proiektua pentsatzen, aukera desberdinak, planifikazioak egiten direnak, negozio bat ireki orduko bide desberdinak, zer landu, zer ez, nola joan daitekeen, eta egia da ireki genuenean, bai, hitz egiten zela koronavirusaren gandik, baina, kanpoan gertatzen zen zerbait zela, eta hemen ez zuela horrelako eragin handirik izango, ez, eta gutxiago, mundu mailan sortu den arrabotza, ez. Baina, gu saiatu egin gauzak ondo egiten, baina 20 egunera itxi inbarra izan genuen, ez? Gero berriz ere beste irekira bat egin genuen, ja ekaina aldera, ja itxi aldetik atera, eta egia esan, gauzak nahiko ongi joan zaizkigu txarrenean, ez? Gure urterik onena izan da, bakarra izan delako, eta hortik tira beharko diogu, eta humorez hartu beharko da kontua, baina egia esan nahiko larri, ez? Egoera honek nik uste dut, erdi aldean jarri dituela kontu asko, baina batez ere tabernen kontua, ez? Eta nik uste dut duten garrantzitik gorago eman zaiela, eta azkenean ere ikusi da ez dagoela inbesteko transmisiorik tabernetan, beste batzutan bai, egia da taberna negozio mota asko daudela, eta jatetxeak eta tabernak eta diskoteak eta era askotako kontuak direla, eta lehen esan dugun bezala, gu herri txikietatik gatoz, eta hiri handiak ere badaude, eta denak sartzen dira, esango du nolabait izateko saski berean, ez? Eta errealitateak ez dira guztiak berdinak. Baina, saiatuko gara, hemendik ateratzen garenean, gauzak aldanik eta ondoen egiten, eta horretarako sarturekin, eta horrela aterako gara. Urtebete honek, distantzia gorde behar izan ditugun urtebete honek, balio izan dizue norbaiten gana gehiago gerturatzeko? Bai, nire partetik familiakin askoz gehiago egoti lagunekin, eta gauza txikisak baloratzen dut lehen baino. Gauza txikisak, por ejemplo, igual egoten ditxan, igual hilabete bat, ero bi aste lagunekin egon barik, en cambio, gaur egunin, beti zaiatzen dut lagunekin egoti, ero familiakin berbetan egoti. Bai, bizitzako gauzaekin berbaitzi, eta amendik ateratzen duen zelan izan gora bizi modu, eta bagoitzan iritsi. Zuri, Aitzol, urtebete honek norbaiten gana gerturatu zaitu, edo zerbaiten gana gehiago? Bai, nik uste dut urtebete honek gerturatu gaituela, baina urrundu ere, bai. Jende askoren gandik urrundu gaitu, ez? Eta horrek ere, pentsatzeko tartea ematen du, ez? Inguruan zenukan jende horren ganik urrundu baldin bazara, eta urtebete pasada, eta ez duzu ez berak ezuk aurrera pausurik eman hori mantentzeko eta horretan jarraitzeko, agian ona izan da, ez? Eta gertu, azkenean izan dugun guzti horiekin, ez? Baina, naiz eta askotan distantzia horiek eduki, erabili ditugu nik uste guztiok bideodei famatu horiek, eta askotan urrutiago dauden horiekin gehiago hitz egin dut, gertuago nituenak baino, edo kilometro batera nituekin baino, ez? Lehen ikusten zenituen tabernetan, kalean, eta tal, orain zara bera egin hainbeste geratzen, eta urrutiago dauden horiekin beti mantentzen duzu, larun batetako dei hori, edo mezu horiek, eta nik uste dut, azkenean, egunerokotasun horretatik ies egin, eta lortu dugula, benetan gure jende horren gana hurbiltzea, eta niri ere gertatu zait. Baina, ikusiko da, hemendik ateratzen garenean, zer ikasi dugun eta zer ez. Zer geratzen den betirako, musukoak eta gure distantziak eta gure gogortasun hori betirako geratuko den, edo berriz ere bigunduko garen eta askarrasko moldatuko garen lehengo bizitzara, ez? Demagun desagertzen direla halako batean, distantzia gorde behar horiek. Espero dezagun berandu baino lehen izatea. Zer nahiko zenukete berehala gertu izan? Nik askatasuna. Askatasuna beti. Bai, askatasuna. Eta zure askatasun kontzeptuaren barruan zer sartzen da?
koronavirusa amaitzea, musukoak kentzea eta bizimodu normala egotea. Ze hone ezin jau, nahiroen denpora egon kalin, ja marretako ja ikin egon biza. Eta hori, hoxe kentzea. Bai. Nik aizialdia orokorrean, ez? Nik uste dut aizialdia gerturatzea nahi dugula bai edo bai. Orain dugun aizialdi hori mugatua daukagu, ez denok irudikatzen dugun bezalase, eta batez ere ondo pasatze hori, ez? Ondo pasatze hori izan daiteke piztina baten, ondartza baten, taberna baten, edozein eratako momentu guzti horiek, orain kate motzean bizi garen hori, kateak askatu eta ia lotuta doa, ez? Ia askatasun hori, baina, batez ere gertukoekin, eta gero, nik neuk asko gustoko dut bidaiatzea, eta kultura berriak ezagutzea, eta arata hona ibiltzea, eta hori bai faltan somatzen dut, baina, konturatu gara pandemia honetan zer den beharrezkoa eta zerrez, bizi irauteko. Baina nik uste dut bizi irautea baino haratago doala, ez? Eta azkenan bizitza honetan ez gaudela bakarrik lanerako eta lanetik etxera joateko, eta bidean zerbait eraman behar dugula, ez? Guztia bukatzen denerako, esatea, ni hemen egon nahi, zerbait egin dut, baina horretaz gain, disfrutatu egin dut, edo gozatu egin dut, eta guzti hori, joan den urtebetean, gozamenak murriztuta izan ditugu, bilatu ditugu bestela nolabaiteko gozamenak, eta gauza txikiak ere haundi ikusten ditugu, baina nik uste dut askarrasko behar dugula haunditasun hori berriz ere, ez? Zure kasuan, bidaiatzea, aizialdia baino zertxoa gehiago ere izango da, ezta? Bai, asko gustatzen, ezta? Etxoleke esan da morun, gustakoakoenela kultura diferenti ezagutzea, igual ni haze etxen baro, bidai batzen egala, igual ez da izango txarra, bertan seguruena beste kultura eta ezagutu gozule, Senegalen oso herri kultura da, eta, por ejemplo, Senegalen da, 15 eskuntza, 15 edo geixa, 15 eskuntza, eta eskuntza horretatik, etnia bagoitzak dauke berean eskuntza, eta Wolof da, danok ulertzen doena. Bai, nina etnia zerrereku. Euskara batua balitz bezala. Bai, euskararekin ere gertatzen da, ara eta ona, eta... Bai, eta da hori, hizkuntza atzko, 15 baino geixa. Horrekon bite itxura izan du, ez dakit konturatu zaren? Nik guante hartu egingo diot. Egia esan, ez dakit Senegal ze egoeratan dagoen, eta pandemia ere jarraitzen duenan, ez dakit bertako berri ez daukat, eta semeak ere baditut, eta ez dakit semeakin bidaiatzeko, eta familia giroko bidaia izan daitekeen, baina, bueltatzen zarenean, badukazu nire telefonoa beraz esan, eta agian egin dezakegu zerbait. Ia, nono etxen doen. Gaurkoa baino lehen, Aitzol eta Omar etzen duten elkarrezagutzen. Ez, orain arte ez. Gaur. Nik egia esan, ondarroak saioa ikusi nuen, ez nuen bere bizi jarraitu, baina neukan bere gogorapenik, ez? Posten gara gutxienez, izketaldi honek balio izan badu, zue bio gertuago jartzeko. Eskerrik asko, etortzeagatik Euskadi Irratira, gogo eta hauek gurekin partekatzeagatik, eta hurrengora arte.